Gaurko musika zuzenean saioan Gasteiz zaharrera etorri gara. ETS taldeko Inigo Etxizarretarekin egin dut hitzordua argitaratu duten aukera berriak diskoa ezagutzeko. Igo volumena eta etorri gurekin. Inigo, hemen elkartu gara Gasteiz zaharrean, ETSek disko berria atera duelako, aukera berriak eta bizkatorra eta hitz egiteko, ez? Bai, orain dela hilabete batzuk atera genuen gure 6. lana, izan daitekena, eta erakutsi behar dizut hemen Gasteizko enparantza ez oso ezagun bat, baina oso polita. Gerturatuko gara plaza horretara eta bertan ezagutuko ditugu aukera berriak, diskoan dauden sekretu guztiak. Venga, goazen bat. Zuen musu baten arnasa, beste behin itxasoan, beste behin kantu berri bat, beste behin lauteiatu, eta zu goruntz begira aizea aurpegi. Arratsaldeon Inigo, Arratsaldeon. hemen bildu gara Gasteizko plaza eder honetan, ETSren disko berriaz mintzatzeko. Aukera berriak izena du lanak, pasaden irailean grabatu zen, eta Durangoko azokarako argitaratu, eta ETSren disko berriena hoxe da, ez? Hori da. 4 urte eta gero, azkenean atera dugu estudioko disko berri bat, orain dela 2 urte bai atera genuela zuzeneko bat, eta pizkat zuzeneko horrekin ziklo bat amaitu genuen, eta etorkizun horretara begira, ez genekin oso ongi nondik nora joan, baina azkenean zuzeneko disko bat ateratzea pentsatu genuen, eta hemen gaude, 2 urte eta gero. Taldearen lehen diskoak nahiko azkar etorri ziren, 2 urteko epean argitaratuak izan ziren, honetarako aliz pausa gehiago hartu duzue eta lasaiago indako disko bat da. Bai, egia da, 4 urtez ditugula eman diskoa prestatzeko. Egia da, diskoak, lehenengo diskoak horrela izan zirela, ez? Diskoa aurkeztu, zuzenokak eman, eta baia 8 hilabetetan pentsatu eta sortu disko bat. Azkenean, ikusten genuelako jendeak eskatzen zigula, ez? Eta gure, genuen momentuan ere eskatzen zigun. Baina egia da, oso denbora gutxi eman dugula uste dut diskoak sortzeko. Eta 3. disko horretan, beldurrik ez diskoan, disko guztietan, nuen krisi moduko hilabete bat, ez, maiatzaldera, ikusten nuen denbora falta ez dela eta ere ilusioa pixkat, ez, zeren, ja hartzen baldin baduzu eta, irailean grabatu behar dugu disko bat, eta denbora gutxian sortzea, zan, ez dakit, ja pixkat erretak geunden, ez, eta ordu mai planteagatu genuen nolabaiteko paroi bat sortzea edo ez dakit, baina zehosera aldatu behar genuela, ez, hori pentsatu genuen. Eta horregatik, zuzeneko ateratzea pentsatu genuen, eta hortik aurrera, izan ditugu 2 urte prestatzeko. Beste urteetan egia da, 8-9 hilabetetan sortzen genuela, eta kasu honetan izan dela 2 urte, eta gainera, ni ere ia guztiz honetara egon naizela, ez, lana utzi nuen, eta pixkat saiatu izan gara profesionalizatzen, ez dakit nola esan, ez, orduan denbora gehiago, eta laguntzare, kanpoko laguntza gehiago, orduan, ez dakit, disko desberdina da. Aipatu behar nizun hori, urte gutxitan 3 disko ateratzen dituztela, eta hor pixka bat hasi zen sortzen, ETS gaur egun dagoen mailara iristeko bideo hori, ez? Diskoak, zuzenekoak, jende handan abiltzen kontzertu bakoitzean, uda beroa, kontzertu askotako udak, baita aretoetan ere emanaldiak, eta esan daiteke taldea pauso txiki ez, baina handiez ere goraka jundala etengabean, ez? Bai, egia da, ez garela izan talde bat derrepente abesti batekin kriston ezagunak izan garela, ez? Egia da, lehenengo 7 urteak egon ginela gure zonaldean, Arbergisa bakarrik jotzen, eta gero hor lehenengo diskoan musikaren duinu abestiarekin egia da, saltutxo bat eman genuela, ez? Baina, hortik beste 6 urteak etorri dira pixkanaka, ez? Eta uste dut, bigarren saltu hori edo profesionaltasun saltu hori orain eman dugula, ez? Baina bai zen dela urteak nahiko mugituak, ez? Zuk esan duzun moduan, diskoak atera, zuzenekoak eman, gaina zuzeneko asko, eta bai behar genuela pixka gelditu eta pentsatu, ez? Zer nahi dugu gure bizitzetarako, nola baldintzatzen gaitu musika gure bizitzan, ez? Eta prozesua hartze prozesu hori ere eman izan genuen orain dela 2 urte, eta bilatu genuen formula bat ere, eta hemen gaude.
esango nuke taldearen mugarri bat, orain dela 2 urte kaleratu zen, ametsetan disko liburu izan zela, hemen Gasteizen bertan zuzenean grabatua Foru plazan, milaka lagunen aurrean, non taldearen pixkat bizitza laburbiltzen zuen, bai zuzeneko emanaldian, eta bai ateratzen duten DVD-an ere. Bai, azkenen gure taldean ikusi, ez dakit musikaritzat gure burua, zeren ni ez dakit solfeoa, ni beste zer ikasi dut bizitzan, eta hau etorri izan da derrepente, ez? Bueno, derrepente. Segurazki bilatuta, baina ez inkonziente izan ez? Orduan, nahi genuen, bueno, eta ni bezala beste taldekideak, ez? Orduan nahi genuen pixkat azaldu, ez? Jendeari zer dagoen atzean, ze errealitate dagoen atzean, Euskal Herriko musika baten atzetik zer dagoen, zeren batzutan jendeak uzten gaitu, jartzen gaitu hemen eta pentsatzen du ezaki rockstar batzuk garela, baina ikusi, astelehenetik ostiralera, goitzeko 7 altxatu behar gara berdin, gauza txarrak ere daude, diskusioak daude, eta pixkat hori islatu nahi genuen dokumentalean, ez? Beti esan dugu, ez? Igual arlo teknikoan ez garela onenak, baina behintzat badugula zer desberdina, ez? Konektatzeko jendearekin, eta hori azaltzeko, eta gure egunerokotasun hori ere azaltzeko, horregatik sortu genuen dokumentala, ez? Txiki bateko sustraiak, erosotasunaren etxaiak, milaka kilometro amets berri baten bila. Hartu zure lekua berezion munduan iragana usteko album. Ipatu dugu elkarrizketa egin aurretiko elkarrizketa horretan, taldea berez Diekoran sortzen da, Arabar Errioxan, zu Gasteizen bizi zara, baino asko eman duzu herri horretan, denbora asko eman duzu herri horretan, eta beste taldekideek Logroñon bizi direla, ez? Konexio hor sortzen da, herri horretan sortzen da, eta taldea hor sortzen da, ez? Bai, ni naiz gasteiztarra, baina nire aita Diekoran jaio zen, eta ni txikitatikan bertan egon naiz, ez? Orduan, astebururo, lagunekin hitz egiten, azkenean horietako 2 lagunekin sortu honen talde bat, baina ez dakit tontoa egiteko edo denbora pasatzeko, ez? Orduan horrela sortu genuen taldea bertan, eta pixkanaka, lortu genuen azkenen trompetista bat, Miranda Ebrokoa, gero utzi zuen, gero beste Bianako saxofoi jole bat, gero tromboni. Azkenean, zonaldeko hiru pertsona pasatu ziren taldetik, eta jaun dela 8 urte lortu genuen formakuntza hau. Eta justu izan zen formakuntza hau lortzea eta lehenengo diska serioa edo ateratzea, ez? Orduan, ni gasteiztarra naiz, baina egia da taldea beti Diekoran egon izan dela, naiz eta gaur egun bizi ez garen bizi inor, baina, astero egoten naiz, asteburu askotan ere joaten naiz, jarraitzen dut bertako kuadriakin, orduan, taldea argi eta garbi Diekorakoa da, eta ez da ez Logroñokoa, ez gasteiztarra ez Diekorakoa da. Gauzak argi orduan. Bai. Hemen Inigo zaude erantzuten galderak, baino ETS banda bat da, ez? Hori da, bai, 5 lagun gara. 15 urte, aurten gainera 15 urte bete behar ditugu, ez? Eta 5 lagun gara, eta azkeneko 8 urtea gainera ez du aldatu, ez? Floren, baterian, Ruben, bajista, Terreros trompetista, eta Lukas tromboiarekin, ez? Orduan, beti ere bostok guztietara. Bide horretan, lehenengo diskoetan euskara eta gaztelera tartekatu zenituzten, baina azkenekotan apostu argi egin duzu euskararen alde, ez? Bai, lehenengo diskoan pare bat abesti bakarrik zeuden euskaraz, eta bi abesti horiek ere sartzeko niri kostata sartu ziren, ez? Ni ezagutzen nuen bertako errealitatea, euskaraz hitz egiten nuen pixkatxo bat, baina taldekideak ez zuten ezagutzen apenas Euskal Herria, eta zuten oso ongi ulertzen zergatik sartu euskaraz, ez? Baina gero horietako abesti bat, musikaren doinuarekin, eta hasi ginenez Euskal Herrian, gure ez dakit merkatua, edo hasi ginenean Euskal Herritik jotzen, taldeak ikusi du zer dan Euskal Herria, zer dan Euskal kultura, eta gainera, de privilegiau, ez? Osea, heltzea leku batera eta jendea, beti pozik egotea, eta
horrela ezagutze Euskal Herria ere, taldeari aurreiritziak kendu genituen, nik edo taldekide guztiak kendu zituzten, horregatik ezagutuztelako zer dan Euskal Herria, eta horregatik ere hasi ginen euskaraz abeste, baina modu naturalean, ja taldean ez duen aurreiritzi horiek, eta hasi ginen euskaraz abesten, eta prozesu bat egon da, azkenean ikusi dugu ere zonaldean euskal errealitatea ez dela oso erraza, baina badagoela ere euskaraz hitz egiterik, abesterik, eta orain dela 2 urte ja beldurrik ez guztia euskaraz egin genuen, eta orain dela 0 hori ez dugu pentsatzen hizkuntza aldatzea edo. Ongi, salga daitezen disko berrian, aukera berriak ditu diozue diskoari, eta bai kantu horretan eta diskoko beste hainbat kantuetan pixkat abia puntua ez dakit izan, baina bai azaltzen direla nolabait aukera berrien aldeko edo aukera berrien aldeko apostuak, ez? Hori izan daiteke diskoaren leitmotifa, ez? Bai, hori da. Eta horregatik, izen hori zergatik, taldearen barruan aldaketa bat egon da. Taldearen barruan pentsatzen genuen ez ginela kapaz musika estilo berria jorratzeko, ez ginela kapaz gauzak desberdin egiteko, eta azkenean lortu dugu, ez? Eta horregatik ja ikusita hori esan genuen ikusi, hau guretzat aukera berri bat da, ez? Eta gede pertsonalki, esan dizudan moduan, dela 2 urte lana utzi nuenean, niretzat musika aukera bat izan zen, eta betiko bidetik, pixkat aldatu egin izan nuen, eta horregatik, ez? Eta hori gustatzen zaigu beti diskoaren leloa estrapolatzea edo eramatea edozkin planora, ez? Jendeak azkenen ditzala berea izango balitz ezala, ez? Eta norbait askatuta baldin badago bere lanean, beti daude aukerak, bizitzan beti daude gauza desberdinak egiteko, eta gu diskonetan, pixkat hori lortu nahi izan dugu, ez? Profesionaltasuna bai, baina ere gauza edo musika estilo berria jorratzeko aukerak izatea, ez? Eta kontuz autoarekin. Atzera ikusi pausu berdinak errepide zuzen honetan, marraztutako bidetik isiltasuna haizearen norabidean, puntu bati begira galtzen dugu ingurua eta bertan dauden koloreak, baina bide gurutzeak dira aukera berriak, aukera berriak. Kasaltzen hasten dira, euren biagoa zenean. Diskoa entzuten duenak betiko ETS hor entzungo du, baina badira norabide berriak ere musikalki disko berri honetan, ez? Bai, hori gertatzen da. Azkenen sortzaile bezala, etxeko, konposizio guztiak enamaten baldin badutuzu plano berdinera, azkenean zure buruak ere edo gorputzak eskatzen zuzi, hostia zeiten ari zanen, ez? Abesti batzuk oso politak dira, baina plano berdinera eramaten batzutan galtzen dute. Eta ez genuen ikusten nola ETS-erekin jorratu genitzazken abesti horiek, ez? Eta ni batzuk, hor banituen batzuk mugikorrean gorde eta beste batzuk ja saiatu ginen ateatzen taldeakin. Orduina heldu ginen momentu batera non ireki behar genuen abaniko hori, eta beldurri gabe, balada bat sartu behar baldin bazen diskoa, sartzen dugu, arrumba edo reggaeton moduko erritmo batzuk, zergatik ez? Frogatu ezagun, zer gertatzen den. Eta horregatik ere kanpo laguntza hori, ez? Izan daiteke. Disko honetan izan duzuen laguntza bat, Peio erreparatzena izan da, produzio lanetan aritu da bera, kantua pixka borobiltzen zurekin batera. Bai, hori da, olako disko bat ateratzeko gu ikusten genuen arlo teknikoan laguntza behar genuela, eta ekoizle batekin lan egitea beti entzuten duzuenan ekoizle bat, ez, ematen du, nik gauzak argi ditut, ez, norritorriak kanpotik nire esatea, baina, argi daukazunean zer dan ekoizle bat, eta gainera ezagutzen baldin baduzu nola lan egiten duen, eta beraekin, ez dakit feeling ona baldin badakazu, uste dut oso
oso aukera ona izan daitekela ekoizle batekin lan egitea, ez? Eta gure kasuan hori gertatu da, ez? Izan dira 2 urte, ez da izan taldeak sortu dela disko bat eta gero ekoizleari pasata, baizik eta zerotikan, Peio eta nire artean, bion artean sortu dugu diska, eta egia da, nire musikaren bizitzan gertatu zaidan gauzarik aberesgarrienetarikoa izatea. Zehazki zen izan da bere lana disko edo kantuen sorkuntza honetan? Jo, egia esateko ez dakit ekoizle baten lana zein denez, asko dira, baina kasu honetan egia da nik proposatu ditu dela melodia guztiak, diskoko melodia guztiak eta letra gehienak ere, baina horrez gain badaude erabaki asko, ez? Estrukturak nola izan behar diren, erritmoak, eta kasu honetan Peiok, Peioren eskuan egon dira erritmo guztiak, ez? Berak sortu ditu bateria eta basuaren lineak, programazioak, azkenean disko honetan ere elektronika sartu dugu atzetik eta berak sortu ditu, eta azkenean, nik bere iritzia ere, ez? Edozein gauzetan WhatsApp bat bidaltzen dion, eta esaten ni horrela ingo nuke, eta igual ehuneko ehunean ez diogu elkarri kasurik egin, ez? Baina normalean ikusten genuen bietako zeinek zuen arrazoi gehiago, ez? Eta nire kasuan gauza askotan entzun diot, eta oso, ez dakit, uste dut oso konexiona egin dugula, ez? Biok oso, ez dakit, perfekzionistak igual garela, eta konexiona sortu dugu, ez disko honetan. Hori baino lehenago, bion arteko adostasun hori lortuta, bion arteko maketa grabatzea edo demoa grabatzea. Eta hori izan dela beste diskoekin konparatuz plus hori, ez? Ni grabatu nire etxan nire pistak, berari bidali, berak konposatu ordenagailuz, programazio guztiak, bateria guztiak, bidali nire, eta bion artean aldaketak egin, pipa, eta ja bestia guztiz daukagunean, hor hasi lanean taldearekin, eta taldearekin ja ikusten baldin bada genuen, zeozer ezinezkoa zela, edo ezalain polita gelditzen ordenagailuan bezala, hor aldaketa txikiren bat egin, baina eta hortik ja zuzenean estudiora. Orduan, hor klabe izan dela lan asko hori ordenagailuz, egia esateko. Dagoeneko ja 2 kontzertu eskaini dituzue disko berria kalean denetik, Plateronean Durangon eta Tortxu Rock jaialdian egon zarete, eta martxoan hasiko zarete aurkezpenak zuzenean. Nola joan dira orain arteko 2 kontzertu hauek eta nola joan dira batez ere kantu berri horiek zuzenean? Bai. Zeozer berri izan da guretzat. Durango, sarrerak agortu ziren, eta Tortxun hainbeste taldeekin egon ginen, baina sarrerak agortu ziren, ez? Eta orduan, areto batean sarrerak agortzea, ez genekien zer zan, zeren, oin dela 4 urte ez genuela jotzen areto batean, eta gainera gu bezalako udako taldeek ez dute gehiegi funtzionatzen, edo ez dugu gehiegi funtzionatzen aretoetan, ez? Jendeak badakielako gero udan, ikusteko aukera izan alduela, ez? Orduan, Durango bete genuen eta orain martxoan ditugun kontzertu ia guztietan sarrerak agortu dira, orduan ez dakit. Ez dakit gertatu dan, baina, funtzionatu du eta ez dakit oso pozik, ez. Gero ere, zuzenekora ere, bilatu izan dugu ere plus hori eramatea, argin bertsioak egitea, zeozer berria ere eskaintzea, ez. 10 urteko musika bide intzen duten pixkat ametsetan iritsi zenean, gorantza doa taldea ere, publiko berriak gehituz ari zarete eta lehenekoak mantentzen antza. Ez dakit, beti arrisku hori dago, ez? Gauzak aldatzen dituzunean eta disko honetan uste dut gauza batzuk aldatu egin izan ditugu, ez? Eta arrisku hori beti dago, ez? Kritikak eta jendea pixkat aldentzea ez baldin bazaio gustatzen musika berria. Eta uste dut pixkatxo bat gertatu dela, batzuk kritikaren bat, ez da la esentzia DTS, eta kizet, baina uste dut diskoan esentzia mantendu dela, beste gauza batzuk sartu dira, baina esentzia uste dut mantendu indala freskotasun hori, ez? Eta orduan, egia da, aldendu den jendea, baino askoz jende gehiago sartu dela, ez? Proiektuan, orduan, ez dakit, oso pozik.
Beraz, aurrera begira, zuzeneko emanaldiak etorriko da aretoetan, eta berez, eta gero ere, uda beroa izango da. Bai, oraindik ezin dugu zer iragarri, baina bai. Ez zaigu ere gustatzen lehen bezalako hainbesteko kontzertuak egitea, hainbeste kontzertu egitea, lehen igual egiten duen 50 kontzertu hemen Euskal Herrian. Eta orain ja, pixkat kontzertu gutxiago, baldintza hobeagorekin eta behintzat bermatzeko espektakulo hori, ez? Orduan, udan egongo gara, Euskal Herri osoan zehar, igual ez gehiegi, baina bai, egongo gara. Azken galdera bezala, zer lortu nahi zenukete diskonekin, agian orain arte lortu ez duzuna beste diskoekin? Ez dakit, esango dute, hitz bat, igual ez dana egia, baina errespetua, esango nuke. Eta hori esaten dut, igual batzutan, nik ere aurriritziak ditudalako gure musika ez dala nik nahi nuen beste, ni gustatuko litzateke serioagoa izatea, ez? Nahiz eta musikalaia izatea, ez dakit, seriotasun bat izatea musikan, ez? Eta uste dut orain arte ez dugula lortu eta disko honetan lortzen ari garela. Orduan, pixkat hori, ez dakit, errespetua edo. Egia da, gazteak direla la hostia, ezkenan kontzertuetan guri ematen digutena dela, baina egia da, ez dakit, seriotasun puntu hori falta izan zaidala orain arte eta uste dut disko honekin, ez dakit, Peio eta biok lortu dugula, ez. Eskerrik asko, plazer bat izan da zurekin benitzitea, aukera berrien bilako abentura honetan parte izatea eta zuzeneko kontzertuetan ikusiko gara hemendik aurrera. Osongi, mi esker ere zuei aukera emateagatik.